esaidazue, nor da munduko pailazorik zintzo, dotore eta estudiosoena? Bai horixe, ni neu, txirri! Ongi etorri, triki-traka, triki-tronera! Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri! Kaixo, kaixo! Nor da munduko pailazorik, serio lirain eta elegantena? Stop, eta stop, Hau, niri aurkezpena da, ezta? Entzun ondo! Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri! Galderatxo bat egin behar dizuet, Zein da Nafarroako herri guztien artean izarra? Lizarra ez da ordea, Nafarroako herri guztien arteko izarra? Herri asko dira, herri asko, esate baterako, Olazti, edo Irurtzun, edo Tutera, Kaskante, Lexaka, Leitza. Ia herri guztiak izarrak dira Nafarroako zeruan. Bakarra ez da izarra, lizarra. Eta badakizu ezergatik? Lizarra delako artizarra! Eapi! Txiribiton! Iepa! Iepa, iepa! Iepa, iepa, iepa! Iepa, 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 iepa! Azalduko da kakusa. Kaixo lagunok, arratsaldeon ongi etorri! Zer moduz zaudete? Zer, etxarleku komodak eta ez daukazu indarrik, Zer moduz zaudete? Ederki, oain bai, haizu galdera bat, nola izena du gure geltoki presiosoak? Hortxe jartzen duen, nola izena du? Hoixe, triki-traka, triki-tron da gure, alaxe biltzen gea, batzuetan triki, beste batzuetan traka, hortik Geltoki maravillosoa, triki-traka, triki-tron, bla, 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 bla. Barkatu, Einstein, baina errespetu pixka bat merezi dugu, Einstein afizionatu hutsatzen. Ni Marcelino Panivino naiz. Kimika eta fizikako Nobel saridun prestigioduna. Ba, Marcelino Panivino, ongi etorri, bambino. Herritar xumeak
zuen bizitza aldatuko duen formularen berri ematera nator! Wow, eta ze asmatu duzu ba, Lau erruberatako trizikloa. Egori gabeko hegazkina? Ogiri gabeko tartekoa. Eta ze arraio asmatu duzu ba orduan? Munduko pena guztiak usatzen dituen formula! Ze marabila, aizue! Eta nola sendatuko dituzu bapenak? Jarabe batekin? Aspirinekin? Ekiziztiekin? Musuekin! Musuekin usatzen dira munduko pena guztiak. Tira, egin aproba. Eman musu elkarri, Ja ba? eman musu elkarri, lotxari gabe. Musu, eman musu elkarri, eman musu elkarri. Zer, ez altzaudete hobeto? Tira, muñoña, orain zuri sendatuko dizkizut pena guztiak. Zer, ez altzara hobeto sentitzen? Ba... ez dakit. Zer, oraindik ezerrez? Bai, orain bai zeo ze sentitu dut. Bai? Bai, narru sendo itzela daukazula, Pepito astondoa. Iepa! Hau da giroa. Lizarrako abuztuko jaietan baino giro beroagoa. Eta, irize gertatzen zain, Mirri? Kopetilun ikuste hau? Zer? Nola diok? Ingeles klasean 0 patatero atera duela, Mirrik? Normala, iruraino kontatzen ere ez dakik eta... Nola? Ez dakidana? Ez. Entzun ondoen? 1, 2, eta 3! Mirri, ingelesez, motel, ingelesez. Ingeleseko klasean, ingelesez esan behar dira zenbakiak. Ja. 1. Juan, mira, ja. Bai, mira, Markel etorri duk, Ainar ere bai, Josepita ere bai, baina Juan ez, Juan Martínez da Irujo, hori, segure Euskal Telebistan dagoela, han ibiltzen du beti pilotan jokatzen. Mirri, mesedez. Ingelesez bat, 1 esaten da, ja. 1, Juan, 2, Txolofriña, Catalina, dantzan egiteko brina. 3, Hori milizkatuta zauak, Kirkila bezala, kri. Gaizki, Mirri, gaizki. Ja, entzunzak, ja, berriro. 1, 2, 3. Juan, txu, piribi. Oso gaizki, Mirri, ondo gaizkia oskatu dukea. Ea txiribiton, saiatu ahi horri, ea. 1, 2, 3. Wow, txiribiton, bazuan garaia, oso ondo. Aha.
Zer? Baina, ea, zertan ari zarete? Ez alaiz konturatzen, babolio, atzerriko hizkuntzak praktikatzen. Kuadrilla, ez dut ezer ulertzen. Ba orduan, orain ikatera duk xedo zapatero. Eta inglesez praktikatzeko, segi Liverpoolea, barrebusea! Bizkaira etorri gara, Dagoz pizkaitarrak ederto gagoz, Arabara heldu gara, barrebusean, zelan tirara batarrak, gustura gaude. babarre busean, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian, Gipuzkoara jatu gera, barrebusean, zer moduz gipuzkoarrak, oso ondo gaude. Lapurdirat heldu gare, barrebusean, nola dira laportarrak, arruntongi gare. Babarre busean, babarre busean, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Nafarroara joan gara, barrebusean, nola dauden nafar lagunak, agitzongi gara. Siberurak jinkia, barrebusean, nola dia siberutarrak, izigarri untxa. babarre busean, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Kukurrukuku, hemen dago kaku. Eta plaga, begira, ze jostailu polita. Ikusi nahi duzu ezta? Ba gustura erakutsiko dizue. Bai hoxe, plaga. La placa.
tamaino atomikoarekin. Zer, katxondeoa nahi duzu, Bai, batori katxondeoa! Ia ba! Plaka, eta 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 plaka, plaka, eta plaka, eta plaka, eta plaka, eta plaka, Gora kakusak! Aizue, Felipe gaixua, gizakoa, Lizarrara etortzeko sekulako bidea egin dut, bai noski, gozetuta dago. Zeinek eman nahi dio jaten, Feliperi? Zeinek? Bueno. Bi partaide bakarrik aukeratuko ditugu gure zozketan. Ia ba, Lizarrako aurrak hementxe, zozketa kutxan, edo beste nun baitekoak, noski. Oaintxe ikusiko dugu, lehenengo partaidean nungoa dan. Ia ba, isiltasuna mesedez, Asier Calleja. Hau, Asier! Hau, Asier! Arratxaldeon! Etorri honea, hau da zure lekua. Atxaldeon? Arratxaldeon! Arratxaldeon, hau da, sasoia mote, zenbat urte dituzu? Asier! Asier zure izena eta urteak? Calleja! Calleja bizena, baina urteak zenbat? 5! 5, bos bera, zeharki, ongi bazkaldu eta etorri ze Asier. Ederki, ba, irabaztea zatoz? Irabazteko asmotan? Ez, bueno. Saiatuko zea behintzat ez motel. Bai noski, tira, Asier ezagutzen dugu txalo aberetzako. Oso ondo. Eta ikus ezagun nor lehiatuko den Asier Calleja maravillosonekin. Hauxe bera. Julio Astarriaga. Julio. Ona. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Lagun mordoa duzu publiko artean, Bueno. Zeintzu dira? Hor nira naia Josu, Peñat, Iker... Bale, peña guztia ekarrita etorri da, oso ondo, primera. Oso gilaguno, badakizu jolasean hasi baino lehen gure partaiak ondo ezagutzea gustatzen zaigula. Beraz, berrik eta guaz, eta behalaxe bitzuliko Primera, arte. Aio! guazen. Guazen, amaxe. Protesta egitera gatoz. ¿Está Chiribitón? Protesta itzela. ¿Está Chiribitón? Ez dago eskubiderik, Kontuak ez dira horrela geratuko. ¿Está Chiribitón? Ahí da, Gure hautsa entzun egin beharko dute. ¿Está Chiribitón? No lo es. Babolio. Ederki. Mutil askarraiz. Ale. Eintzak protesta. Baina, protesta egin beharra dagoenean, ze jarrera klase da hori? Paseanti! Txiribiton, idatzi bat prestatuko diet, eta Nazio Batuen erakundearen aurrean, salatu egingo haut, paseante izateagatik. Ergi. Emaida bolígrafoa. Txiribiton, boligrafoa emateko esan diat, malabarista,
Txiribiton, emaidak papera. Emaidak papera bengoz. Papera. Bolígrafoa. Bolígrafoa. Papera. Bolígrafoa. Papera. Papera. Bolígrafoa. Badaki nola lortuko dudan, kaskamelon honek papera ematea trampa txiki bat eginez ikusiko duzu, Txiribiton, emaidak boligrafoa. Ikusten, ez dago ezer birria xeriak lortzen ez duenik. Eta zer eskatu beharko diot orain boligrafoa lortzeko? Einstein, emaidak papera. Ederki, orain nire gutun purrustaria idatziel izango dut azkenean. Ojo, Mirri, ojo, Mirri, ojo, orain bertan kontuz, orain bertan irratien entzun diet, eta Nazio Batuek debekatu egin dutela gutun purrusteriak idaztea. Kontuz beraz. Eta ezingo diat Txiribiton salatu? Krish, crash, kataplash. Triste nago. Oso triste nago. Oso triste nago. Tira, Mirri, animo, hartzak nahi badut giretzat, Txiribitonen boligrafoa, eta gero, autografo piloa sinatuko dituk, Estupendamente. Autografo mordoa sinatuko diet, eta Erromako zubia, baino famatuago bihurtuko nauk. Gorri, musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu bere ala, laranjaz margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez, margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut Erromako zubia. More, ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut Erromako zubia.
zozketak. Aizu, galdetuko diozu ez zuen buruei. Zer egiten du partaide honek hemen? Zozketan Asier Kailejarri tokatu bazaio, Asier, 5 años zituen hori, kokildu egin da. Eta, satxoitxo etorria bai, baina kokildu egin zaigu azkenean, eta bere ordez partaide berria daukagu. Aimar Martínez da. 6 urte dauzka, Salinasekoa da, eta lagun pila batekin etorri da, denak agurtu nahi ditu. Mikel, Amaia, Javier, Jon, eta askoze gehiago ere, beraz, zorte hon momentuz, eta txalo aberetzako! Primeran eta honemen gure lehiaketako bigarren partaidea, Julio Astarriaga, 9 urte, Lizarra bertakoa, suhiltzali izan nahi omen du zitzen denean, Madagaskar da bere pelikularik favoritoena, ama da agurtu nahi duena etxeko partetik, eta etxean bai hamsterra, barkatu, bai dortoka eta kanarioak dauzka. Eta bere anaia Josu, bere familia eta lehenengo filako bere lagun guzti hauek agurtu nahi ditu. Beraz, txalo hau beretzako. Oso gita zin falta da orain, Pepillo? Orain, Pepillo, Felipe dator bidean. Ja, bidea hartu duen. Oso ondo. Ale, mentxe daukagu, Felipe. Ederki ba, Aimar. Zuk partaide gorria zara, beraz, gestu gorriaren alboan jarriko zea, hauxe da zure lekua, ez mugitu hortikan, bai, 12 goxoki dituzu, eta banan-banan Feliperi bota behar dizkiozu, goitikan, bai? 1, 2, 3, hasi nahi zunean! Berke ezizia! Bi, primeran! Ia ba, 3, Jesus Motel! Lau, Aimar, lautikan lau! Eta orain Julioren txanda da. Julio, hartu zure tokia. Partaide urdina, beraz, gestu urdinaren alboan. Hortxe da zure lekua. 1, 2, 3, hasi nahi zunean. Iep, ai! Ia ba, konzentratu pizkat, Ai, venga, Julio. Bai, haupa, Julio. Bi, oso ongi. Ia ba, 3, primeran. Lau, oso ongi, Julio. Oain hartu diozu martxa. Ia ba, 6, oso ongi. Ai, ia zazpigarrena. Ia ba, 7, hoi bai. Haupa, Julio. 8, ia ba. Eta 8 guztira. Bukatu da lehiaketa. Guatzen denok aurrerun. Oso ongi. Ia ba. Primera. Hau da, lehiaketa. Beharki haitu diabilok, baino lehiakide bat dugu. Aimarrek 10 sartu ditu eta Julio berriz 8. Beraz, gure gaurko irabazlea, Aimar du! Zorionak eta txalo beretzako! Oso ondo! Eta Julio Astarriaga, gure opari aztezin bezala, MP3 reproduktore bikaino eramango du, etxera eta zuen txalo ikaragarriak. Zorionak, model. Eta Aimarrek bere puntuak eta bikaina batik bizikleta zoragarri hau, txaloa beretzako. Eta gu jolazte hauak, gero arte lagunok. Hau, Julio, guaze. Awamba buluba, balambambua, gora kakusa. Iya, placa, eta placa, iya, placa, placa, eta placa, eta placa, iya, gora kakusa, iya, iya, eta pa, iya, pa, da, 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 iya, iya, zer, entzun duzuen nire infernuko mailuaren hotza? Katakrotx, katakrotx, Zalaparta, ez da? Berriro ere zalaparta? Bontxe ikusiko duzue! Ia! Ia!
baloia, pum! ¡Osasuna! ¡Alma! ¡Que tú sabes triunfar! ¡Viva Aloy! ¡Viva Aloy! ¡Guraize bat! ¡Pum, pum! ¡Osasuna! ¡Alma! ¡Que tú sabes triunfar!
Bi baloi! Guraizte bat! Bi baloi, guraizte bat! Tira, Txiribiton, ez gurekin haserretu. Ez gurekin haserretu. Pepitxoren erruz galdu duelako gola egiteko aukera, Pepitxo astoa dela? Horixe, Pepitxo astondoa baita, astoa zuko astondoa tarren, seme astoa. Beraz, hasta Bizkargo, hasta Burutagatarren familiako izango da orduan, Pepitxoren orez, kantatuko dugu urrengo abestia. Arre, arre, astotxo! Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Arre, arre, astotxo, biertolosarako, Etzi iruñerako, handik zere karriko, xapatata gerriko, norentzako, txiribitonentzako, txiribitonentzako. Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Katakrutxo, Plaka da plaka, kakusai, eraso bizian, Bora kakusai, Eta orain, beste hiru txoriburu horiek konpondu behar ditu. Txirri, mirri, txiribiton, non sartu zarete? Gora kakusai! Mirri, mesedez, ez ondatu Ennio Morriconeren doinu zoragarri hau, Ertio Makarroni, nor da hori? Ertio Makarroni. Ennio Morricone, Mirri, Ennio Morricone da
entzuten ari garen doinu zoragarri honen egilea. Hau filma ezagun famatu baten doinua da. Zintzoa, itxusia eta gaiztoa du titulutzat. Haxe kuadrilla, zintzoa, itxusia eta gaiztoa. Hori da. Eta nor da zein? Ni txintxoa, noski, ni txintxoa. Bai, txintxo baiz, ni gaiztoa noski. Beraz, txiribiton! Sentitzen dut txiribiton, baina iaiz itxusiena. Opela. Eta zuen hemen zer eginean, aspertzen hasitan dago, Agian duelo bat egingo bagenu, divertitzeko? Bai, baina duelo bat egiteko Mirri, etxai bat behar da, eta guk ez dugu areriorik. Agian agertuko du nonbait gaizkile voluntario bat? Yippie-ho, yippie-he, yippie-ho, yippie-he. Ni makaku naiz, tipo gogorra, eta nire musika ere da gogorra! Emoiztasuz musutxue, maitie, hartu isu, guztie, eroa isu, diztie. Forastero! Musutxu bat nahi aduzun! Nik musutxuak gorrotatu egiten ditut. Ni tipo gogorra naiz, eta atsegin dudan musika ere gogorra da! Ja, aski da. Plish, plash. Maraka jauna, ni txirri txintxoa naiz. Maraka ez, makaku naiz, tipo gogorra. Aizu, makako jauna, mani Mirri gaiztoa naiz. Eta hau, txiribiton, bai, txiribiton, itxusia, hasiazi. Iso, egarria daukat. Kantinera, edari bat, bizkor. Ze arraio da hau? Behi esnea, Euskal Labelaz. Behi esnea? Jai! Kantinerita beste dari bat. Muztio naturala. Muztioa? Bai. Kantinera primorosa, beste dari bat askar batean. Txirrikola, agian? Txirrikola? Ala. Aizu, jakin aldeiteke zuze arraio nahi duzun, Ni tipo gogorra naiz, eta edari gogorra da nahi dut. Friskia adibidez. Kantinerina, friskia, bizkor batean. Friskia. Friskia. Sentitzen dut, baina friskia
oso txarra da osasunarentzat. Ba, pikutara! Osasuna! Ala Madrid! Ala Madrid! Ala Madrid! Ni tipo gogorra naiz. Eta nire musika ere da gogorra! Aski da! Akabo! Hemen ez dago laurontzako lekurik. Beraz, duelu gaiztoa egingo dugu. Duelo gaiztoa? Orduan gaiztoa bada, Mirri gaiztoak irabaziko du seguro! Tira ba, dueloa! Ea! Eta orain dueloa egingo dugu. Bakizue, batetik 10 kontatu behar da. Hasi kontatzen! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Opera, duelu kaskarra indegu bada? Kaskarra ez, patetikoa! Kakuzaina da, hau, kakuzaina da. Seguro? Aizu, makaku. Bai? Beste duelo bat egingo dugu, baina orain bizkarra emanda egingo dugu. Honela, gogorragoa izango da, Konforme, zerbait gogorra egiteko gogoa daukat. Ea ba, bizkarra emana. Hasi kontatzen! 1, 2, 3, 4... Ai bala! Baina, ez! Desagertu egin dira! Beraz, nik irabazi dut duelua! Eta orain, ni izango naiz hemengo sheriff nagusia. Eta bakarrik musika gogorra entzungo dugu. Eta batez ere, debekatuta egongo da pintxo dantzerako lerdokeria kantatzea. Dimititu egingo dut, banoa! Tira, Lizarra, bagoa, zederki pasatu dugu, eta itzuliko gara beste batean. Ego! Ze ondo pasatu dugun elkarrekin! Kalian Eta horrela itzuliko gara, eta beste. Ederki lagunok, agortu zaigu denbora eta guk bagoaz. Zepillo, dena prest? Dena prest, nagusi. Iratxoak? Iratxoak prest. Zodantzariak? Zodantzariak prest. Artista gonbidatuak? Artistak prest. Kakusai? Nagusi, kakusek bere kabuz bidaiatzen du. Pepillo, txantxa bazen. Tira, eta zerrenda osatzeko. Prest aldaude gure lagunik maitatuenak. Horiek ere prest. Aurrera txirri, aurrera mirri, eta aurrera txiribiton. Altza
Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai, trulalai. Pello buru soila data eltxoek eltzen diote, ama betik jandabi jantzitxan noa arlote. Tiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Pello buru soila data eltxoek eltzen diote, ama betik jandabi jantzitxan noa arlote. Tiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa.